Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eu zen. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Kaso lagunak, gaurko saioan, gizon hori bereziki, nolabaiteko zirrara eragiten dugun gai bat ezinguran hitzeitera gatoz, hiru gauza ikutzen ditulako, erdikoa, eskerrekoa eta eskuinekoa, haren gabestiak, sortzen duelako zerbait berezia hor barruan, eta historian, estereotipo asko eragin izan dituna, gizontasun eredu hegemonikoa, zirikatu egiten duelako, eta duelako mamia eunuko izatea, o kastrazioaz itzitea. Hori da, bai. Esan behar da, kastrazioan gehienetan erdiko elementua pakean urtzen. Pakean urtzen da, Ez da, pixka kontxolagarri edo, baldin mazaizu, Esker eskuin aldiz, bai. desagertzen da, ez? Bai. Laguneak. Kontua da, azken podcastean gogoratzen bazu, Gazako kista horreko 322ko setioa zitzen genuen, nola Alexandro Handiak Gaza erasotu zuen, eta aipatu genuen hiria orduan Pertxarren esku zegoela, eta zehazki Batiz izeneko komandante baten esku. Eta esan genuen Batizek adore ausardia handiz jokatu zuela egoera horretan, ez? Alexandro bera amorratzeraino. Eta esan genuen ere Batiz eunukoa zela, eta hor alako kontraesan bat sortzen da, ez? Berez potrorik ez izatea koldarkeriaren sinonimotza daukagu, ez? Eta esaiozu, Alexandro Handiari era Batizek potrorik zeukanala, ez? Hori da, eunukoa aipatu dugu eta eunukoa zer dan definituko dugu. Eunukoa zikiratua izan den gizona da, bereziki haurtzaroan edo neraberazaroan bere garapen hormonal eta sexuala eragoztearren. Eunukoak esklabo eta morroi gisa erabili izan dira historian, bereziki goiagintarientzat, beraien gorputz biluziak ikusi edo ukitu behar zituzten lanetarako, adibidez bainatzean, naiz emakumeak eta harenak zaintzeko. Beste kultura batzuetan zeregin erlijiosoak ere bazituzten. Hori da jaso duan definizioa, eta lunga dezen duzu, morroiak esklaboa baldin ziren nola iritsi zen. Batiz, Antzinaroko hiri estrategiko garrantzitsu bateko agintari izatera, ez? Agintarekiko gertutasuna eta konfiantza, ez? Eta haien konfiantza zeukatelako. Eta agintarientzat Batiz mehatxoa etzelako, ez? Emazteak pluralean, ez? Harenak, zaintzeko eunukoak erabiltzeak ez zuen bermatzen berez, emakumeek haiekin harreman sexualik izango ez dituztela. Ze, esan dugunez, erdiko elementua. Eta gainera, elementurik ere ez da behar, Hori esan behar. Sexu harremanak izateko, baina, esan dugu, eunuko gehienei barrabila bakarrik kentzen zizkietela. Antzinako Txinan aldiz, eunukoak luzaroan erabili izan dira. Behin hasita. Eta, guzti ezkendu izizkieten. Olako laban kurbo batekin, Rast. Bai. Horroak nola? Horri berez emaskulazioa deitzen zaio. Emaskulazioa? Bai, teknikoki bai. Kastrazioa izan izateke barrabileetan interbentzio hori egitea. Bai. Hola fin esan da. Bai.
Eta badago horren adibide bat esan duguna, ez, hau da, eunuko izateak ez zuela kentzen sexu harremanak izatea, eta da antzinako erromatko martzial poetak Zelia izeneko emakume baten kontra idatzi zuena, eunukoekin harreman sexuala komentzituelako, Zelia horrek. Eta esate zuen, zure Zeliak eunukoak zergatik dauzkan galdetzen duzu, paniko. Paniko zan senarraren izena. Izena edo ez izena zen. Kontrolatu zenean emazteak. Paniko. Bai, paniko. Ogi txikia. Bueno, kontua da. Hori galdetzen duzu paniko, Zeliak ezkontzaren loreak nahi ditu, ez fruituak. 2 gardenias para ti, con ellas quiero decir, te quiero, te adoro, mi vida, ponle toda tu atención, porque son tu corazón y el mío. 2 gardenias para ti, que tendrán todo el calor de un beso, de esos besos que te di y que jamás encontrarás en el calor de otro. Ez dakigu grazia handirik egingo zion ala ez, gardenia edo gardeneri gabe, baina hola moldatzen ziren. Niri Zelia idoloa irutzen zait. Martzial berakin sartu zen, baina oso esaldi polita irutzen zait. Bai. Eta ez, zuk esan dezun bezala, grazia handirik etzien egingo senarrei, ez, emaztea edo emazteak eunukoekin, ez, harremanak izatea, sexu harremanak, baina, esan behar dago, ura etzela behien kezka nagusia, bestela agian txinan bezala, ez. Bai, osoki. Bai, hori da. Kontua da, eunukoak antzuak zirela, ez, kastrazioaren ondore, antzuak zirela, beraz, ezin zituzten emakumeak aurdun utzi, eta oinordekotzan, oinarritutako sistema monarkikoetan, abantaila handia zenura. Bai agintarientzat, baina baita eunukoentzat ere, ez? Mehatxua ez zirelako. Orduan, lortzen zituzten kargoak, ez ziren hereditarioak. Claro, zenbait garaitan agian, incluso ondo torreko zitaien. Bai. Bueno, nien nahi izan. Niriz begiratu, ez? Hori da. Hola, azten zirenean oraien palaziotako gauzetaz. Noren antza daukan ikusten eta. Ni? Hori da. Ni benengon. Kontua da, horrek kargu gorenetara, ez, iristeko aukera ematen zien, merituengatik, nolabaiteko meritokrazia, itzoritzeit asko gustatzen, baina lortze zuten, garai hortan oso zaila zena, ez? Kargu gehienak hereditarioak zirelako, ez? Bai. Orain ez bezala. Ez zuten sekula lortuko emperadore edo errege izatea, jakina, erregen lasaitasunerako, bai. Haientzat azkenean, ez zirelako kompetentzia, kontzeptu hortan, ez? Boterearen kontzeptu hereditario hortan. Baina, egia da, bete behar familiarrik ere etzeukatela, eta orduan, suposatzen da, bere lanetan konzentratzeko aukera handiagoa zutela. Eta azkenean geratzen da, asko oso txikitatik, ez? Aurrak zirenetik ezagutzen zituzten gorteak eta aginteguneak, eta mundu horretan ikasteko eta aurrera egiteko oztoporik etzieten jartzen, beste kargu batzu bezala, ez hereditarioak ziren kargoetan bezala. Eta hola, batizez gain, ez, gure batizez gain, oso zerrenda luzea dago, ez, kargu garrantzitsuak edo eragin handia lortu zuten eunukoenak. Batzuk aipatuko ditut, bai. Asko txinati datoz. Kailun izan zen, paperaren asmatzaileetzat jotzen da, edo asmatzaileetako bat, bai, eta Jan enperadorearen kontseilaria izan zen. Bagoaz, izeneko eunukoa, Pertsian, bai, Bagoaz. Bai. Artajerjes hirugarrenaren lehen ministroa izan zen. Kleopatraren eunukoa ezagunena edo Ganimedes. Batzuk izango zituen honek. Bai. Gero... Ganimedes, ezaguna da. Ganimedes berez baitare, ez dakit, izar, konstelazio edo baten izena da. Bai, Joan eunukoa, hori izan zen Bizantzion, Konstantino 8. eta Roman 3. lehen ministroa. Hori ikusten dugu adibidez, enperadorearen kargua aldatzen dijoa, baina boterea daukana azkenean potrorik ez, baina boterea... Bai. Beste txinatar bat,
Li Lianjing, Qin dinastiako dinastian botere handia lortutako eunukoa, eta gainera ezaguna zen muturreko despotismoagatik. Potrorik ez, baina potrok ikutu. Bai, hori da. A ber, minazitare bai, ez? Beste potroak ikuste. Garo. Propioak Morruan izango duen amorru hori. Bai. Narses, hori izan zen ere Bizantzion oso ezaguna, Justiniano lehenengoaren general nagusia izan zen, Belisariorekin batera Belisario oso ezaguna da. Ez? Historian, haren parekoa zen, Narses. Ptolomeo hirugarrenaren aginduetara Potino izeneko eunuko bat egon zen, eta berakin zuen Pompeio. Potino. Bai. Baten du alua lekitxarrez. Bai, Potino. Hori pixa galego ere geratu zaizu, Ere bai. Gero xudi hau, hori ki estatu feudalean aritu zen, eta gainera agintearen oinordekotzagatik gerra zibila eragin zuen. Hau da, berak ezin zuen hor parte hartu zuzenean, baina ariak mugitu bai. Eta beste txinako batzuk ere daude, Wei Zhongxian, esatu dute txinako historiako eunukorik boteretsuena eta nabarmenena izan zela. Eta nik ezagutzen nuena ez nekin eunukoa zenik 15. mendeko nabigatzaile eta esploratzaile oso ezaguna zen. Eta izenez ezaguna egiten zaidan, baina ez nekien hori, kastratu zutenik. Kastratu zutela. Egia da, Europan eta ekialde hurbilan eunukoak apurka desagertzen joan zirela, baina Txinan, adibidez, 20. mendearen hasiera arte egon ziren, imperio erori arte. Eta gero Indian badago fenomeno bat, 1870 markadan kastrazioa debekatu arren, eta israk dira, ez? Isra da, 3. generoa debekatu arren, indikan 100 milaka daude Indian. Baina nik podcast honetan ez nuke gaia loren duko ze, nola baitere, kastrazioaren, komila artean, funtzio soziala egera aztertzen, ez? Eta Israelen kasuan generoa sartzen da tartean, ez? Eta orduan, hori albo batera utziko dugu. Eta esan dugu, Europan eunukoak desagertu zirela, baina gaztetxoak zikiratzen hasi ziren berriro, 16. mendean, eta hain zuzen beste funtzio sozial bat betez izaten. Gehienok ezagutzen duguna. Kantatzea, bai, kastratiak. Egia da, Bizantzion ja badaudela, ez, erdiaroan, ez, erdiaroan badaudela txikitan kastratutako mutiko abeslarien berri ematen duten dokumentu batzuk, baina badirudi praktikaneko mugatua izan zela, eta benetan esan dugun bezala 16. mendearen erdialdekoak, ez, hor hasi zela pixka bat buma, eta ordukoak dira, ez, 1550 urte ingurukoak, dokumentuetan agertzen diren aipamenak, adibidez Erroman edo Ferraran badakigu bat zeudela kastratiak. Kastratoak esan barko genuke, kastratiak berez ja, kastrati hitzak plurala badaukalako. Pixka bat pedantea, ez, bai. Kastrato. Baina, espagetoak ere esan beharko genuke, eta, ez? Gila. Eta ez da oso ondo geratzen. Espageta tomatoakin. Bai. Bueno, barkatu. Orduan, egiten zuten azan, txikitan kanturako doain bereziak zituzten mutikoak, aukeratzen zituzten, barrabilak kendu edo ondatu. Ondatu? Bai, batzutan kendu osorik ez, igual... Bai, ez zuten baksektomia finik egiten, baina... Claro, garai hartako anestizia gainera oso nazan, Bai. Podcast honetan ere ez naiz sartu detaile, ez? Horako xetasunetan, zuen erosotasuna bermatzea. Ia ez dakit nola seria aurkientan. Kontua da, hori, barrabilak kendu, eta ala eragite zuten azan ahotsa ez aldatzea, ez? Eta txikitako tesitura aguduari eustea. Berez, aurren ahots gozoa eta emozionala, ez, iruditzen zaien garai hortan, eta hori apreziatzen zuten, baina kastrazioari esker, zaugarri horiei, interprete helduen beste zaugarri batzuk gehitu ahazitzaizkien, adibidez, birika gaitasun handiagoa, ahotsaren kontrol handiagoa, eta azkenian, adina dakarren ezagutza, ez? Bai.
kastratien garairik onena ez dakit, esan beraientzat oso nahi izango. Garairik gorena edo izan zen 1780 tarte hori, hamarkada hori, eta urtero kalkulatzen da 4.000 mutiko inguru zikiratzen zituztela. Azkenean eskaera azten ari zen da, hori. Eskaera handitu, Bai, eta orduan eskaintza ere, handitu den bertzen. Hala, osatu behar, Bai, xetasunik ematen ari garen ez dugu aipatu ere, baina, bai, garai guztietan historiotan ebakuntza zoaz esatearen, bai. Nola bai deitzearen, ebakuntzaietan asko, kalte handiak izate zituzten, hil ere asko hiltzen ziren. Hori da. Eta hori dana, baina, bueno, azkenean arrobia asko lantzen baldin badezu, gero bateren batona aterako zaizu, Eta aipatu dute arrobia, eta azkenean familia askorentzat pobreziatik ateratzeko bidea ere bazen, Kastratiek, nabarmenenak behintzat dirutza biltzen, biltzeko aukera baitzuten. Hau da ikusten baldin baduzu, umea neko ona dala futbolean, hori bultzatzea, Hori probatu genezake, agian Messi potrori gabe. Ez dakit, ez zun tratamendu hormonal bat izan? Bai, handitzeko, justo, lusatzeko edo. Bai. Bueno, ez dago hori zehaztuko, baina idei bat. Baina bai hori, dirua eta aberasteko modu bat ere bazela, eta horren adibide garbiena eta ezagurena Carlo Broski Farinelli. Farinelli izan zen, 1705 jaio eta 1782an hiltzena, eta bere bizitzaren denbora tarte hori ikusita, seguraski hori, aipatu dugun hamarkada goren horretan egon zen bera, zikiratuko zuten bera. Aberastasun handia pilatu zituen, baina besteak beste baita ere Kalatrabako ordenako zaldun izendatu zuten. Bueno. Espainiako korteetan ere ibili zen. Hemen ere zuen. Bai, Londresen ere bai, eta bai, Europa guztia ibili zuen, bai. Eta maitele asko ere izan omen zituen, hau da, luzia asko, zeuden ere, gara hartan ere, sexuaren fruituak baino, loreak nahiago zituztenak, Eta askok agian ezagutuko duzu Farinelliren bizitza edo xetasun gehiago jakingo dituzue. 1984an Farinelli izeneko filma estrenatu zutelako, haren bizitzari buruz, eta pelikulan Farinellik besteak beste kantatzen du Handelen Lascia Kiopianga abestia. Bai, ni bezala dutxa hotza azten denean. Bai. Esan dugu, 84koa dela, pelikula, ordurako kastratorik ez zegoen. Ze, 1878an Leon Amairugarrenak eta santuak kastratia kontratatzea debekatu zion Eliza Katolikoari. Eta, horrek eskaera asko jetxik zuen ez, erabaki zuten, hautsiketaz abusatzea, baina kastrazio hori gabe, ez? Hortik aurrera, eta lehenago ere bai, segurazki. Orduan, 84an gaude, kastratorik ez dago, autotunerik egoen dikan ere, zalimen artifizialare etzegon garatuta, beraz, entzun duguna, real bada. Bai, ba. Eta esatezun nola, posible zen magia egin zuten, hortarako, ez? Kristona. Oso simplea erantzuna, emakume jarri zuten. Hori ba. Zehazki, Eba Malas Godlueska soprano poloniarra, da entzun duguna. Eta egia esan, pelikulan topatu zuten soluzioa, lehenago aplikatzea ere bazeukaten. Bai. Eta... Aizu, agian ordura arte ez zitzaien buruti pasa. Bai, azkenean da misoginia, da ez nahi dugu gizonezkoak izatea, ez? Hori, musikaren izarrak eta estenatokitan agertzen direnak, eta hori dana, ez? Eta, hori da. Naizta gizon oso ez hartu, segurazki, ez? Bai, gara hartan. Segurazki maitale emakumezkoek beste ditzi bat zeukaten. Hori, seguru. Baino, senarrek, hori da, bai. Eta horrela iritsi gira 20. mendera, ez? Kastratiri gabe, unukori gabe,
baina, 21. mendearen atarian, 20. mendearen bukaeran, zehazki 1980ko hamarkadan, beste kastrazio kolektibo eta gaina voluntario bat gertatu zen sekta baten barruan. Bai? Heaven's Gate izena du sekta horrek, zeruko atea edo zeruko sarrera, esan nahi du horrek. Zeruko argia. Bai, hori da, aterik eta argia. Bai, hemen uste dut kontratatzeko kastraziorik ez dela... Ez du galdetu, jendea zer dakan gordeta. Hori da, bueno, kontua da. Berez, sekta hori, 1970ko hamarkadan sortu zuten Marshall Applewhite eta Bonnie Nedelsek. Applewhite 87an hil zen, suiziatu egin zen, spoilerra. Eta Bonnie aldiz 85an minbiziarekin hil zen. Hor besteak, Applewhitek asmatu behar izan zuen historia bat esplikatzeko haren eriotza eta badirudi sektakideak konbentzitu zituela, asko behintzat. Eta hoiek ziren liderrak, bi hoiek berez Applewhite eta Nettles ziren abizenez, baina do eta ti ez izenez ere, beraien burai jarri zieten ez izenez ezaguna zian. UFO, objektu egelari ez ezagunekin lotutako sekta zela esan dezakegu, ze uste zuten espaziontzi batean urrengo mailara igoko zirela. Bideojokotan bezala? Bai, hori da, urrengo pantailara pasako zirela. Iturri askotatik edan zuen sektak, New Age mugimenduaren kutsua bazeukan nabarmena, antzinako astronauten teoriaren elementu batzuk ere bai, askotan historiako kanaletan eta egitituzten dokumental pseudo-zientifiko horiek, esan ez, piramideak, astronautek, estralurtarrek, hori ere, hortik ere dantzuten, eta esan behar da ere, Star Trek telesaileko beste elementu batzuk ere sartu zituztela. Oso ondo. Bai. Pizka fantasia pizkat. Bai, Star Wars ez, Star Trek, bakizu ez, askotan bien zalen arteko kompetentzia, kasu honetan Star Trek hobetsi zuten. Gero, esan behar da, Applewhite antzerki musikaleko irakaslea zela, sekta fundatu baino lehen, eta hori nabari da pixka bat mugimenduaren teatralidadean, estetikan, ez? Oso berezia da. Jende askoren, komatxo artean, sekta favoritoa da. Esan dezakegu. Eta igual nerea ere. Sektaren azken garaitan, esan bezala 80ko hamarkadan, Hale Bopp kometaren zai egon ziren, taldekideak, uste zutelako espaziontzia kometaren atzean zegoela ezkutatuta. Beira. Bai. Eta horregatik suizidatu ziren 1997ko martxoan, justo kometa pasatzen garaian, ez? Ez zen ez gertatu, esan zuten onarte? Ez, suizidatu ziren bere gorputza usteko, eta urrengo mailara igotzeko, ze urrengo mailara igotzean, sektako kideak ez ziren gizakiak izango, beste espezie bat, baizik. Eta espezie horrek ez zeukan ez sexurik, ez generorik, ez zuen izango ez sexurik, ez generorik, eta sexu organorik ere ez. Ja. Eta pentsa daiteke berez suizidatzean gorputzarra atzean utzi eta utxetik abiatuko zirela. Ni nahiago teoria ere. Baina sektakoek pentsatu zuten lana aurreratzen, errazten joan zitezkela pixkanaka, eta horregatik Applewhitek eta beste gizonezko batzuk kastrazioa egitea erabaki zuten suizidioaren aurretik. Pixkanaka. Jode. Bai. Urrengo pantaila pasatzeko... Eta emakumezkoak? Emakumezkoek ez... Ez, hori sexu organoa, pues... Nio, sexu organoa dira edo ez, porque bakizu, ez? Emakumeak sexua... Claro, hori ez. Bai. Kontua da, zorionez beraientzako, Dene berdin bukatu zuten, baina bidaia Arinago inzuten. Esan bezala, genitala ez gain, genero ezabatu nahi zuten, espaziontzira igo baino lehen, eta ez binariotasun horren bila edo, beste hainbat elementu gehitu zizkioten, beraien sektari, ez, eta ze, esan daiteke orokorrean Heaven's Gate sektak oso irudi korporatibo berezia izan zuela. Boy, violate like the semi-spray. You could have got away, but now it's very late. Got figures end up in the grave like every day. I always was the youth with the scary face. Man, I move wicked in my estates. So if none of you, man, give me space. I show you about knocking on
Eta hala, heldu ziren zeruko ate eta gaino. Bai, baina hori, elementu batzuk gehituta, ez, adibidez, orrazkera. Ilea mozu zuten, kide guztiek, denek orrazkera berdina izateko, batzuk ez zuten lortu, porque ja, adibidez, Applewhite bera ja soltzen hasia zegoen. Orduan. Baina, bai, ilea zeukaten gizonek eta emakume, danak neko kasko itxurako korte. Bai, esan behar, pixka visionarioak izan zira, ze ibizetet, korte hori berriro orrazkera hori modan jartzen ari dela. Kasko bat jantzita moztu, geratzen dana? Bai, igual, motxago mozte zuten, baina gero aztean, olako efektu... Bai, erdi kasko, erdi fraile, itxura. Eta arropa ere berezia eramate zuten, denek oso antzekoa eta neutroa. Egia da sekta guztiak dira txarrak, eta denetan dago garum garbiketan, neurri handiagoan edo txikiagoan. Baina, esan dugu ez, jende askoren sekta favoritoa edo dela, txarraren barruan. Ze sekten artean, pues hau bestea baino, ez dakit, honek irudi hobea daukan nola baitere, aipautako elementu ez eta estetika erakargarriaz gain, taldea usteko nola baiteko askatasuna handiagoa zegoen, beste seta batzuetan baino, kideak ekonomikoki ustiatzeare etzen lehentasuna, zientziologiak egiten duen bezala, ez? Bai. Beste sekta handiago eta mainstreamago batzuz, adiez, katolizismo ez dugu itzingo, baina desentitzen dugu, ez da nire bai. Eta gainera, suizidio kopurua ere etzen hain handia izan, 39. Komparatuta Wakeon geratu zana edo Johnstown, ez? Johnstown uste dakala errekorra, bederatziren gora hildako izan ziren, eta gainera suizidioa deitzea ere, hau da, 900 horietatik 300 eta piko adintxikikoa ziren, batzuk oso txikiak, beraz, horiek ez dekate. Bai. Eta gainera, gorpu askotan ikusi zituzten ziztaden arrastoak, beraz, pentsa daiteke suizidioak ez zirela, 900 izan. Kontua da, 900 baldimazian Johnstownen, 39, pues, ez da inbeste. Zer da, ba. Eta gainera espaziontzira igo ziren egunean, bereen ustez, espaziontzira igo bertzen egunean, estetika edo irudi berezi hori gehiago indartu zuten, suizidatzeko oso modu, ez dakit, estilosoa erabil zuten, fenobarbital, barbituriko ezagunaz, hil ziren, baina bozka laranjarekin nahastu zuten. Bai. Eta denak erropa berdina jantzi zuten, uniforme, beltza jantzita suizidatu ziren, eta gainera uniformetan Heaven's Gate Away Team jartzen zuen partxeak ere zeuzkaten, nasako astronautak balira bezala. Bai, eta... Buruti jota baina estilosoak. Bai, eta ondoren, manta more batekin estali zituzten gorpuak, ez? Azkenekoak ezakin nola ingo zuen, bere burua... Bai. Azken txupitoa berea. Bai. Bozkaean eta efektu egin joren. Bai. Argazki bat egin nahi duzunean. Eta gorpu gehienen kasuan oinetakoak bistan geratu ziren. Eta irudi horrek are gehiago hurbildu zuen sekta, nolabait ere, pop kulturara, ze 39 kideek zapatila berdina zituzten. Nike markakoak ziren. Nike Decade markako, modelokoak Decade, eta zapatila beltzak ziren, eta logoa txuria zeukaten. Hemen, jake beste marka komertzial bat aipatu dugun, egin dezakegu deia, ez? Nike egin dezakegu deia, nahi zanezkero, bestu dezakela gure podcasta, iruditzen zait, kastrazioarekin lotzea, bere marka asko oso erakargarria egingo zaiela. Kontua da, hori, eta Nikeen logo, ez, txuria zeukaten, baina bestela beltza ziren. Eta oso digarria zan, ez? Dana beltzez jantzita, hankak ikusi, eta logo txuri hori. Ez dakizegatik Nike izitzaion propaganda egokia iruditu, ez. Kontua da, ez zela erreza izan ere zapatila berdinak lortzea, enkargua jaso zuen saltzaileak adirazi zuen, ez, biltegi batetik baino gehiagotik eskatu izan zituztela, baina azkenean 51 pareak bildu zituen, eta setakidei bidali zizkien, igokundea baino egun batzuk lehenago. Esan dugu, 51 pare eskatu zituztela, baina 39 bakarri suizidatu ziren, beraz, pentsatzekoa dagian, beste biek zapatilak erabiltzen zituztela korrika alde egiteko, eta... Bai, edo zalantza, bazpareko bi, ez? Aberia, justo, ez? Azkazalak lusatu zezkizu egun egiten. Igual barra bila muzu eta beste hanka bat... behin bakarrik hiltzen gara, teorian. Bai. Behintzat eroso hil, ez? Bai.
Kontara dio Nikek Decade modeloaren ekoizpena geldiaraztera bakizuela, ez, gertatutakoaren ondorioz. Baina ez da egia, ze berez produkzioa 2 urte lehenago etenda zegoen, ez? Eta horregatik seguraski kostatu zaien hainbeste biltzea, ez? Hori dana kolore berdinean eta ez, eta tamaina desberdinetakoak eta hori dana. Baina Nikek erabaki zuena izan zen estokean zeuden ale guztiak erretiratzea. Eta baina egia esan biltegi edo dendaren batean ale solte batzuk geratu ziren eta gaur egun kultuzko objektua dira, zapatilla horiek. Hori da. Duela urte batzuk, marka guztiak hautsi zituen pare berri bat, beltza ere bai, kolore hortakoa, $6,000 truke saldu zuten. Oso ondo. Eta begiratu dut orain, eta eBayen badabin norbait marka hori hautsi nahian, $6,600 dago salgai parea, beltza ere bai, badaude, beste koloreta batzutan eta badaude merkeagoak eta erabiliak eta, baino, nahi baduzue... Bai. Zuen burua kastratzeko gai ez bazarete, agian... Sikiera, bai. Hasi azpitik, oinetatik hasi. Eta zapatilla horiek erositzak zuen merke-merke. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide.